Azken aldian hitzak bestelako norabide hartu du erronka berriei aurre egiteko nahia erakutsi du. Eta norabide hori internet da. Proiektuaren jatorria ahaztu gabe eta papereko edizio gabe alboratu gabe, beste jauzi bat emateko garaia dela uste dugu. Hortik dator azken asteotan martxan egon den albistegia. Baina zoritxarrez hitza ez da leku danetara llegatzen, San Juana dato, San Pedroak, San Martinak, Carmenak, Malenak eta gehiago, hori dela eta albistegiak udako etenaldia egingo du, baina langileen oporraldia llegatu bitartean, hori uztailaren 26an izango da, ordura arte webunean argazki galeriak eta bideoak ikusten jarraitzeko aukera edukiko duzue. Papereko edizioak be aurrera jarraituko du. Beraz, albistegia indar berrituta eta eraberrituta iraiaren 10eko astean bueltatuko da berriro, ordura arte kontuan eduki zuen iradokizunak entzuteko prest egon garela beti, horrela gure lana hobetu egin dezakegulako. Beraz, gerturatu gure gana lasai. Esateko baneukana esan ondoren, barrero be gogoraraziko dizugu albistegia iraiaren 10eko astean bueltatuko dela. Ordura arte ondo bizi, ondo pasajaietan eta ez utzik egin bueltan.